Gameluz. Ikusentzuleok, ongi etorri zemozate, mengatoz Gameluz saio berri batekin, eta gurekin da, nola ez? Ilargi, kaixo Ilargi. Kaixo Tasio eta kaixo Gameluz alematio kaspaldiko. Bai, bueno, horkon bakizue, Astrobot. Irute plataforma joko entzutetsua. Bikaina. Joku bikaina, ez da Ilargi? Bai, asko gustatu zitzaidan. Bueno, hau zure jokua da, zo jokatu zut, danik ez... Bai, eta disfrutatu egin dut. Zaletu zinan Ilargi. Bai. Bueno, hau 2008an atea zen, PlayStation 5 kontsolarako esklusibo bezala. Team Asobi da estudio garatzailea, hau Sonyn estudio propio bada, esan dezagun. Hau Japan estudio entzutetsuan banaketa bat izango litzakena da. Japan estudioa desagertu zen, baina oso entzutetsua izan zen. Nik ez nekin. Bai, joku pila bat, azkenen Sonyn estudio propio bat ezela, eta joku pila bat atazian bere zigilupean. Vale. Ezagunenak Fumito Uedan jokuak, Gravity Rush, Ape Escape, eta beste pila bat. Norbaitek ez badu jolastu Gravity Rush, hemendik gomendatzen dizkiot jokuak. Joko hontan, bueno, irudimentxotako plataforma joko hontan, 6 galaxia izango ditugu. Eta galaxia horien barruan, 80 mailatik gora guztira. Protagonista Astrobot izeneko errobot koxkorra da. Oso divertigarria da gaina, oso maitagarria da. Bere helburua PlayStation 5 espaziuntzia konpontzea da, han bertan dauden bere lagun errobotak salbatzea, eta Nebulax maltzurrai aurre egitea. Esan genezake pixkat joku hau dela PlayStation markan jokua bezala, ez? Pixkat konsola bea azaltzea, espaziuntzi bezala, eta esan daiteke, bai PlayStation 5an eta bai bere aginte DualSense-an ezaugarrik erabate aprobetxatze ditula eta hortako pentsatua dagoela, ez? Bai, gainea, esan bezala PlayStation 5 espaziuntzia konpontzen zoazen einean, bere barruko piezak lortzen zoaz, gordetzen dezunean zure partida, PlayStation bateko memory card kartutxo baten gordetzezu, dena hola da. Eta, harrera izugarri izan zen. Bai. Harrera, espero baino ondigoa izan zen, Batetik, Games Awards sarietan 2008ko joko ikonena bezala jarri zuen? Bai, nik ez nun espero behai emango ziotenik saria. Badakit joku ona dela, baina beste nominatuak ikusita, nik ez nun espero Astrobot izango zala 24ko irabazlia. Bai, ze normalen euteian irabazlen alden, pixkat joku harinagoa zela da, ez? Joku alaia, plataformeroa, umentzako aproposa... Bai. Ez dakiz, pixkat Nintendon estiloko joku bat izango litzake, ez? Eta, hori izan ditu erreferente, behiek garatzailek aipatu du, bai. Super Mario, eta... irakurri eta analisi baten, esan zuela, hau dala, Super Mario Galaxy ez den joku Super Mario Galaxiena. Zer itzai zure Ilargi? Super Mario Galaxy zale izan da gaina? Oso zalea. Bai, bida, ez nu nola ikusi, baino bai izan daiteke Mario ez dan Mario Galaxy bat. Bai. Koloreagatik, mundutik edo plataformatik batetik bestea nola jutezean. Bai, gaina galaxia atzu daude, Bai. Bai, bida ez nu nola planteatu da, baina bai. Ez dakit entzulek ere irudimen edo zea berdin eukiko guen. Iritzi berdina, baina bai, bida. Interesgarria. Eta DualSense-an inguruan, hau izango litzake, DualSense-a ondona aprobetxatzen jokua, segurasko, ez? Bai, exagerazioa da. DualSense-a PlayStation 5an agintea da. Hori da. Bai, eta ez da bakarra hobekien aprobetxatze ditun, bere zaugarriak hobekien aprobetxatze ditun jokua dela, baizik eta oso modu berritzailean erabiltze ditu. Gaina, gozamena da, zu Astrobotekin ibiltzen zoaz kanika batzun gainetik, uretatik igerian, edo osto batzun gainetik, kristal batzun gainetik. Hoi dana entzun itezu eta mandotik, eta ez hori bakarrik baizik eta sentitu itezu.
Ze dardara mota diferente dauzke, ez? Bai. Mendo oso garatu hau, teknologia hori dardara itekoa, Hoi da. modu diferentetan iteu dardara, eta bar, ez? Bai. Eta gero mandok beak altaboz hauke eta soinutxo horiek horrentzutea. Hori da. Gero feedback aptikoa kristona da, eta batez ere gatillo adaptatiboak ditu. Hau PlayStation 5 ez dutenek ez dakit badakiten, baino gatilloak gogortu iteia. R2 eta L2 botoiak, ez? Hori da. Depende zer egingo duzun, gogortu iteia gehiago edo gutxigo. Eta honek sentsazioa ematen du. Egia da, joko askok erabiltzen dutela hau. Baino hemen bereziki ondo tiro iteko jokutan dare badago, ez? Arma mota ezberdinak. Edo arkoa erabiltzen dezunen, atope, tentsio, hoi da. Baino, esango nuke, Astrobot dala oain arte, agintearen ezaugarrik hobekien inkorporatu dituna joku batean. Bai, dudik pegainea, Eske, hain zuzene jokua pixkat hortako indu, ez? Hoi da, gogora dezagun, Astros Playroometik etorri zala jokua. Gero aipatuko du, Astros Playroom behar, bai. Eta hola xe? Joko beharra, beraz. Bai. Zein izan dira da, zure jokoan balorazio orokorra egiten, baina pixkat sakonduz, ze abilezia nabarmenduko zenituzke, zein izan dira zure gustokonak? Bale, neri hola gehien deitu diana jokutik, izan du da maila desberdinen eta galaxiak dakartzaten sormen da alaitasuna, dana da oso alaia. Jokun musikantzute gutxak ja dantzan jartzen zaitu. Pertsonaiak, zuhaitzak, ingurua, dena da alaia. Dana da irrifartxu, dana da koloretxu, denakin interaktuatzezu. Inguru guztik erantzun iteu, eta oso divertigarria da jolastea, eta egia esan, piztezu ordu laurden, eta alaititzen zaitu. Orduan nik uste hori joko gutxik lortzen dutela. Gero, lortzen juzun jokuan salbatzen zoazen errobotak, eta lortzen juzun jantzik, eta munduak, eta dana mimo eta nostalgia handiz eginak daudelen esan duen bezala, dana PlayStation-ni gogorarazte izu. Bai. Zalea bazea PlayStation-ekoa, danak gogorarazte izu PlayStation. Bai, PlayStationen konsola zarraketari ateatzea, ez? Bai. Konsola guztik, eta gero horko saga mitikoke bai. Pertsonaiak, errobotak salbatzea dituzunak, bai, hori da. Gero erronkak ditu, eta honek beti pikau iteo, ez? Speedrunak daude, eta trebeziaz gainditu beharreko mailak, orduan, gauzatxo hauek asko engantxatze du, Binda berriz saiatze hori, eta gutxika, abilezia lortzezu, urrutire isio iristen jutezea, zonaldea gara itzezun arte, ez? Eta gainai, denborakin, da horiek beti lehi engantxa egiteate. Oso interesgarri izatea. Aginteana esan dugu. Pixkat induena, Sonyri gorazarre egitea, baina Nintendo ideia garatuz, ez? Pixkat, bai. Horentxe, esantzu trukoan ondan. Eta hoxe izan da pixka labur bilduz gustatu zaitena gehiena jokuaz. Nik uste alare, jokatzeko jokua dela, esandako sentsazio hauek sentitzeko eta konturatzeko zeinen joku handian. Egia da DualSense-ana probatu berreko dela, Nik askotan aitu nun da irakurri nun dela, agintean asuntoa eharra zala eta nahiko aldaketa handiek hartzezula, ez? Generazio berrin aldaketa nabarmenena zela. Baina probatu nun arte nun espero hori, Probatu nunen oso flipauta gau nintzen. Nigo atzen naiz, behin igual ni jolasten egon, eta tasio ondon, eta justo esan, tasio tori hartu mandua, bintzan minuto bat, eta pasakanika horien gainetik. Guatzezea? Eta gozada bat da. Nik ez dut hori sentitu beste joku batekin. Ez da PlayStation bostean bertan, Gero, PlayStation bostak dauken beste teknologia nobedoso bat, bezala nabarmendu duena behintzat izan da 3 dimentsiotako audion historia hori. Hori, zuk ez tezu probatu ez,
aurikularrak ez dozkezu. Ez ditut. Baina PlayStation 5 gauzke bere aurikular propiok eta hor domen dago soinuan irudimentsiotako teknologia berritzaile xamar bat. Bai, badirudi irudimentsiotan entzun dezakezula, ez? Bai. Edo hori esateu beraiek bintzat. Bai, hombre, lehendikane bideojokutan efektu hori badago. Bai. Eta gero musika munduan dare pixkat jorratu dela uste, baina uste jatorria bideojokutan izan zola sortzi, o behatzi de, ez dakit nola hitz ezien. Sortzi de, o behatzi de, o... Dexente. Musikan erabiltzen hasi zian hementzat izen hori jarri zian. Bai. Eta da, bueno, dauzkezu, betiko estereoa, entzutezu erditik, Bai. albotatik, baina gero daukezu aurretik eta atzetik ebai, eta goitik eta betik ebai. Bale, Azkenen- karo horregatik dira sortzi. Bai, azkenen iten nahi diana da, guk espazioa entzuteko daukeun, belarrik dauken percepzio hori simulatzen aurikular batzukin. Bai. Hori lehendik anaia bat zeon, baina nunbait PlayStation 5 horrek irude soinu teknologia berri horrek pixkat aurreago eraman du, o bueno, soniko izateu, noski. Baina, Zuk probatu dituzu aurikular horiek zesan dezakezu. Iritu ditzaizkean aurikularrak izugarri honak, eta oso erosok, eta hola. Bakarrikan irudimentsiotako hortan, enuela asko sakondu, enun antzeman, baina, bueno, ez dara enitzara ondo informatu, nola poratu lehiken, Bai, eta seguraski baita, joku batzuk hobeak izangoia, horta hoi nabarmentzeko bai. beste batzuk baino. Bai, adibidez, joku bat dago oso ona, alde hortatik ustet premio bate jaso zola. Bai. Joder, zaitateko, PlayStation 5-akin atezela, Returnal. Ah, bale. Returnal. Bai. Eta horrek oso audio namen dauke, horrekin poratu horko litzake. Ona. Nik, de hecho, esate izut, Play 5 bakizu, ez dauket oendik Play 5. Nik PlayStation danak euki izan ditut, baina oendik lauan nijoa, bostean ez pasa hondik. Etza iritsi. Eta gogo gehien auketena Returnal da, Joku oso zaila omen da, ikusiet nire pixukidea jokatzen da ikusiet askotan dela. Bai. Eta oso zaila omen da, oso zaila izateko txura duke. Bai. Baina baita ere da, ustet, ez da enez batzen ze estudio da, baina PlayStation 5-eko joku propio da, eta hori, bai audio aldetik, bai mandon aldetik eta hola, ondo aprobetxatze hori, eta, bueno, joku eharraben da. Interesgarria. Bai, barkatu pixkat desbideratu naiz elkarrizketan. Aspeldi gamelu bat ingabe eta gauza asko genitun kontatzeko. Bai, mozorro asuntokin. Bai. Hemen robota hauek mozorrotu iteia. Bai. PlayStationeko saga mitekotako pertsonajetaz. Bai, hori da. Bueno, pantalla berezi batzuk bezala daude, eta mozorro honenak goraipatzeagatik munduekin batera, ez bakarra mozorra, baizik eta joko horietan egokitutako munduak daude, dala God of War Kratosen mozorroakin, eta nola ez, Unchartedeko Nathan izan zaitezke baita. Natalio ditze jogo. Natalio zarra. Zer bate ustatzen. Ez da bate Uncharted zalea. Oendala gutxi pasatu zu azkena? Laua. Eta lanak. Ez dit bate graziken. Gehien gustatzen zitzaiona zan, Natalioken amildegitik bera botatzea. Vale, eta gero baita habilidadek baituzu, eta nahi gehien gustatu zaitena Baxterren habilidadea izan da, dala zakur bulldog mekaniko bat, eta, bueno, asko spoiler oso handia ez egiteatik, behakin batea korrika hola velozidadea hartzezu, eta lehen iristen etzinean zonaldetara iritsi zaitezke, hormak konkretu batzuk ere puskatu ditzazkezu, eta nahi gustatzen zitzaidan. Zola, kriston velozidea hartzen du, da batzutan honeako izatea, eta bestetan pikuta juteko, baina... Zezen zakurra? Bai, zezen zakurra. Baxter, zezen zakurra. Vale, Eta mozorro asuntokin hori, bai. Eta gero DLC kontu haukeu baita. Bai, pixkat informatu naiz, uztailak 10 atea zala, eta challenge izeneko DLC doakoa izan du da. Egia da, lehenagotik bai gauzatxo berriak gehitu dituztela, baina esango nuke hola DLC bezala, hola zerbait handia uztailak 10 gehitu zuten, doakoa da, esateten bezala, así que Astrobot duzuen guztiok aprobetxatu, eguneratu jokua eta jolastu, nik ez dut probatu hendikan, pendiente dut. Eta, bueno, DLC honek ekartze ditu 5 maila berri, eta baita salbatu halko din robota edo errobot berrikin, eta asobik dioenez, erronka hauek guztiak garaituz gero, lorpen izkutua lortu ahalko du jokalariak, beraz, trofeo bat baita gehitu dute. Gero baita speedrun maila berriak ere gehitu dituzte,
Así que hau kristona izangoa pikatzeko. Bot beta desafio berriekin, eta hobekuntza grafikoak ere sartu dizkiote 60 frame segunduko lortuz, PlayStation 5 Pro-rako. Ja, Pro duten entzat. Normaleako ez? Bueno, Hogeita marrea... bintzat hori esatez duten. Ez dakit, nik ez dut Proa, ez dakit. Bole. Bai, eta honekin gaurko saiotxoa, ez da? Proa merkea, ba, Bai. Besteare ez da merkea, baina... Besti ere ez da merkia ez. Vale. Ni Bukatzeko. kurioso horitzen nola Sonic hartu duen Astrobot hau bere Sonic maskota bezala, ez? Bai, Piskat Nintendok Mario duken bezala, edo Donkey Kong, Kirby eta bar. bai. Sonic ez du eduki bere hain Bai, personaje simboliko bat. hori da, edo hainbeste nabaritu dana konkretuki ez. Bai. Eta honekin apustu galanta indu, ez? Bai. Eta, bueno, ez dakit marka bezala behin Astrobot monigotiak bakan olako karismaik, baina egia esan jokua onatea da eta oso ondo funtzionatu du, Bai, jokoa bikaina da. Nik mundu guztia animatzet probatzea, ze egia, rifar bat ateako jo. Bai, nahi badezu eguneko gauzetatik burua pixka bat alderatu eta momentu on bat pasa, Astrobot jarri, dudikpe. Eta bueno, ze, Tasio, dator? beixik egia, kontatuko aldi guzu. Venga, besik jakin. Dale. Bueno, joku honen aurrekaria lehen esan duen bezala Astros Playroom izan zen. 2008ko jokua, pixkat PlayStation 5-taken, PlayStation 5 atea zanen konsola, Bai, jokuakin bate atea zan hau, eta beak ekartzen zuen, konsolak beak ekartzen zuen jokua. Eta pixkatzen PlayStation 5-tan eta DualSense-an demo tekniko bat bezala, ez? Bai. Gero pixkat joku honek Astrobot jokuak urrengoak bai, esplotatu garatu indu. duna, Bai. gehiago, baina ja hasieran horrekin atea zuen ikusteko behitu Play 5-ak hau iteu, DualSense-ak hau iteu, eta barrez. Nintendo Switch biak berdina indu, Nintendo Tour jokuakin, baino patuz. Patuz, bai. Nintendo, patuz. Bai, hor zikinki bat indu nintzen. Bai, Playroom, Nola ez? Astrobot Playroom doakoa izan zen. Eta, bueno, hoi garrantzitsua izatea. Detaileak dira. Bai. Detaile txar asko izan ditu Nintendok, Bai? Sonic, bai. Sonic, bai. Detailetan pixkat... Bai, zuentzat jokalariok, baino ez dizkigute gauzak erraxuzten. Xurkeien egiltzaia. Bai, Ba, bueno, kontua da, Astros Playroom hau atea zela 2008an, etzan Astron sagako lehenengo jokua, aurretik beste batzuk egon zian, Astro Rescue Bot, eta ez da gize, PlayStation lauan, eta ez dakit noiztik datorren. Baina. bai. Eta, bueno, Astros Playroomen, esaten duen bezala, 2008an atea zen, demo tekniko hontan, gela baten, errobot pila bat azaltzezian lanen. Team Asobiko garatzailek balia bezala. Behien estudioko garatzailek balia bezala. Orlanda lan, ordenagailu aurrean. Bai, hor programatzen, joku berria programatzen. Eta atzera kontu bat azaltzezan bertan, eta atzera kontua bukatu zen justu Astrobot jokua argitaratu zen momentuan. Ez, a ber, igual entzulek liatzen egia, Astros Playroom 2008, Astrobot 2024. 2008ko joku hortan, 2024ko jokua garatzen bezala azaltzezean, eta 2024en ateazanen Astrobot, atzera kontu hori gela hortan bukauen zan, eta errobot horiek izugarrizko festa egin zuen hor, ospatzeko jokuan argitalpena eta behin lanan bukaera. Eta hori nahiko gauza kuriosoa, ez? Horra saltzeziala garatzen bezala, eta... Bai, oso polita. Bai, iruditan ikusten nahiko Eske zaten. mimo handikin da baina dena. Detaile handikin. Bai, gara, detaile politia. Eta hoxe, hauxe izan du da gaurko gamelu? Bai, hola xe, ikusten zuleok. Eta, hoxe, laster bueltatuko gala beste saio batekin. Hauxe izan da guztia gaurkoz. Bai, laster arte, lagunok. Aio! Ondo izan.